Orozkoko palako taldeko laukide gara, Olgetan da Orozkoko taldea, eta bagon gara txapelketako semifinalak jolasten ibili gara, eta zorionez irabazi izan ditugu, eta aste honetan finala dekogu. Bizkaia Cup txapelketa jolasten egon gara, eta Olatz eta biok lehenengo mailan, eta Usue eta Naroa bigarren mailan. Ostiralean jokatu genuen partidua izan zen finala, eta bi bikoteak garaile gelditu ginen. Beste txapelketa Euskal Herrikoa izan da, eta 3 partidu jokatu ditu guztira, maila desberdinetan. Gero semifinalak izan genituen larun batean, eta larun bat honetan finala daukagu. Usubek esan bezala, irabazi genuen semifinala bi bikoteek, eta orduan bigarren eta hirugarren mailan larun bat honetan mailabian jolastuko dugu finala. Eta ea zer modu ibiltzen gara. Nik uste esan dezakegu laurok gustora ibili izan garela, eta posik egin dugunarekin, eta azkenean urtean zehar egindako lana zorionez partidu eta txapelketa honetan islatu izan da. Naroak eta biok Ernariren aurka daukagu finala, eta haien kontra da jolastu egin genuen, haien taldean geundelako, baina partidu gogorra ikusten dugu oso lehiakide potentziak direlako. Nerea eta nik jolasten dugu Gasteizeko klub baten kontra, ikusi genuen haien semifinala ere, eta guk ere ez daukagu finala erresa, baina aurre egiteko zerbait egin dezakegula uste dugu. Hilabeteak egon gara publiko barik, baina orain publikoa sar daiteke partiduak ikustera. Orduan animatzen zaituztegu Mailabiara joatea animatzera, edo bestela Olgetan klubetko Facebookean Facebook kontuaren bidez partidua emango dute.